Zer eskatuko zenioke lehendakariari? Horixe da, injustu gaurko saioan, hiru laguni egingo diegun galdera, pentsiodun bati, kontziliazio arazoa dituen pertsona bati, eta pandemiaren krisiaren harira, lana galdu duen pertsona bati egingo diogu galdera hori, eta eurek azalduko digute zein den momentu honetan haien egoera, zein diren haien kezkak, haien beldurrak, eta baita lehendakari berriarentzat zein eskakizun dituzten. Krisiarekin, berez azalatu egin dira arazo pilo bat, zeren, gero itzein dute Bolondresen ibiliran jendearekin eta hola, eta, azalatu dira, bai bizitza, etxe bizitzaren arazoak, janariak, dudai gabe, izango diren ondorioak eskatzen zaiten askoz gehiago lehen baino. Behar bada, pensioak, badaude horre, ez dakite, esaten nahi dia, behar bada igual jetxi ingo direla, orduan, eta neri kezkade, handiena, niretzako da, emakumen egoera. Osasun aldetik, gaixo edo zerbait daukatenak, arazo gehiagokin topatuko dira, zeren azkenean medikazioak eta dana ordaindu behar dira, eta, egoera txarra da, eta oso nabarmen geratu da hori, krisis edo pandemia izan dan bitartean. Hasiera baten, lana jetxi omen zan, ez dakit koronavirusa hasi aurretik ia pixka gainberan hasi zan, baina, gauza da ja koronavirusa hasi ondoren, gainbera nabariago izan zala, eta zera baten planteatu zuten, erte batekia, beste enpresa askok bezala, pixkan luzatu zuten alik eta beranduen azteko, proposatu zutenean, zantzuten edo erte bat eiken deu, edo bestela, kaleratzeko onbar izango die. Eta ez genuen onartu hasiera baten, beak planteatu zuen ertea, gu beste proposamen batein genion, eta ez zeon gustatu guk base hori ez onartzea eta beste proposamen batzuk egitea, orduan esan zuen bida batzu zenen kaleratzeko egongo dira. Beste enpresa batzutan egoerare antzekoa izango denez, lana bilatzeare zaile izango dalako beldur pixka daukat. Ikusi izan ditute lan eskaintza batzuk eta horrela, baina bakizu danok nahi duen erdera esaten dan bezala leina dela arbol kaido. Orduan ikusten dira lan eskaintza batzu, baina parre gure ematen duena. Konbeniotik askoz berago. Langile barra ama, barra andereño, barra ezakizer, hori guztia aurrera eramaten saiatzen, bai? Baina estres handiarekin, denbora harik ez nuela sentitzen, ez zertarako, batean dena kasgora, eskolako ordu horiek, lan egiteko erabiltzen ditugunak, azken finean, ez zeuden, eta gainera andereño lanak ere egin behar ziren, irakasle lanak ere egin behar ziren umeekin. Ama bezala, ez zaudela hor sentitzen duzu, edo ez duzula hor egon nahi, edo e-mail bat idatzi behar duzula aldi berean, eta beti amok arrastaka daramagun erruduntasun sentipen horrekin, ez? Nienago telelanaren kontra, iruditzen zait, kasu batzuetan, zirkustantzia hori egokietan ondo egon daitekela. Baditu bere abantaiak. Orain egin izan duguna ez da telelana, orain egin izan duguna da altzena, ez? Gauza pilo bat aldi berean, baina ez telelana. Herritar adina bizipen eta bizipen adina egoera sortu ditu konfinamenduak. Askoren ustez, lehenagotik zeuden arazoak are gehiago azaleratzeko balio izan du. Eta batzuek, eskaera ugari egiteko ere erabili dute aukera hori. Lehenago baina, nahiago dute egungo egoera zein den zehaztea. Koronavirusan ingurun dagoen krisi honen bueltan, nola kudeatzen nahi dan hori ez dakite osondo egiten ari den guain lehendakaria, ez? Iruipena daukat nik, pentsatzen beste askon arten, lehentasuna eman diola ekonomia pixkate muitze aldetio berez koronavirusa frenatzea baino, ez da? Edo hori, bai ekonomia edo bestela, hauteskunde garaietarako
konfinamendu egoeratik ateratzeko, aberrea lasterketa horretan fase bat, baino zero, baino ez dakize, bakizu ez, guzti horrekin nola ibiligan. Dena aldatu behar dugu, benetan. Honi heldu nahi badiogu, hori, oinarria bera aldatu behar da, ez? Nola antolatzen garen gizarte bezala. Gauza bat oso argi geratu dena da, umeak zaintzea, bueno, zaintza behar duen edonor zaintzea, oza, umeak esaten du nire kasua delako, baina izan daiteke gaixo bat, izan daiteke adineko pertsona bat, hori lana dela, ez? Eta ez dugu ulertzen umeak ere, ba, pertsona direla, ez? Gizarte honetako parte bat dira, gizarte honetako etorkizuna dira, eta batez ere eskubideak dituztela, ez? Gure eskubide berdinak dituzte eta gainera beste batzuk ere bai. Adibidez, zainduak izan behar direla. Ekonomia oso importante izango da, baina importanteena niretzako da personaren edo, bueno, persona dala bizitza zentroan jarri behar dana eta ekonomia ba, bigarren planoan nik uste dut egon beharko zala. Hor beste gauza pilo bat daude, persona bat ondo sentitzeko eta gustora egoteko. Naiz eta askotan estadistikan ematen du oso ondo bizi gehala eta bueno, danok oso kontentun gaudela eta hori, baina bueno, errealitatean ikuste beste bat dala. Batzuen ustez, utxuneak eta gabeziak identifikatu behar dira lehenik. Izan ere, hori egin ezean nekez egingo da aurrera. Behin horiek ikusita, kalera irten eta eskakizun sorta zein den azalduko lukete, eta eskatzen hasita, badira eztabaidaren erdigunean jarri beharreko zenbait kontu. Lehenengo gauza radiografia batin beharko litzeke herriai. Zer daun, zer ez daun, zer gabezi daun, ez? Ba, ez dakite berdin zaite galdeketa bidez, berdin zaite gerturatze eran baten, eta ikusi, ba, ze arazo hauden pensionistekin, ikusi ze arazo hauden langabeziekin, ikusi ze arazo hauden sanidadean, ikusi ze arazo hauden edukazioan, ez? Hor badaude, segurazki gabezi asko, nun asko indaiteken, ez da? Eta lehenengo jakin zeintian herrian beharrak. Ez zure interesak baizik eta herrian beharrak. Faltan botatzen dana, da, danak elkartzea eta norabide eta norantza berdinen arrauneikia, ez da, helburu berdinekin. Eta nik uste kalean egon behar gehala, ba, gauzoiek bultzatzeko, eta hori, zen, bestela, egia da, askotan esaten degunean, bueltatu gehala normalidade batea, eta esatezu, bueno, eta normalidade horregi, jarraitu behar dugu lehen bezalaxe edo beste normalidade bat edo beste bide batetik joan behar gean. Zer egin umeak gaixotzen direnean, ez? Zergatik gu gaixotzen garenean daukagu baja, eskubide hori daukagu, noski, baina umea gaixotzen da, hiru urteko, lau urteko ume bat gaixotzen da, eta zuk lanera joan behar duzu, ez? Ez dago aurreikusita, ez bada ospitalean dagoela, dolako ja, noza oso grabe bat, ez dago aurreikusita, zuk guraso bezala, zaintzaio bezala, baja bat hartu alizatea. Hori beste herrialde batzutan badago, baina hori egon beharko litzatekela horre ikusita, oso egoera ohikoa konpondu behar dena, ez? Gobernutik, adibidez. Ez da posible 8 ordu, 9 ordu lan egitea kanpoan, gehitu gainera joan eta etorria, osea, 10 ordu kanpoan egotea gutxienez, eta umeak bitartean zer, 10 ordu eskolan? Uste dut badagoela kapazitatea ordu gutxiago lan egiteko. Umeen eskubideak zeintzuk diren, eta hori, ez pentsatzea direla gurasoen estentsio batzuk, traba egiten dutenak hor, baizik eta benetan zentroan jarri umeak edo zainketa bereziak behar ditu, zaintza behar duten horiek, ez? Horrela, gizarte justuago bat lortuko genuke, eta importantzia jarriko genuke, importantzia izan behar duten gauza horietan, ez? Alarmagoerak agerian utzi dituen arazoetako batzuk dira hauek, baina badira beste hainbeste ere, guk kasu honetan horietako 3 xehatu ditugu, eta biharko saioan beste gai bati helduko diogu, hain zuzen pandemiak ere mahai gainean jarri duen eztabaida bat, euskararen inguruan, eta galdera asko erantzuten saiatuko gara, zein da alderdiek egiten duten euskararen erabilera, nondik gatoz, noragoaz, nola eraiki nahi dugu geroa, eta horregatik biharko saioan landuko ditugu gai horiek.